Ongi etorri guztioi Ikerlari bideo podcastaren 3. denboraldira, UEUk ikertzaile gazteei ahotsa emateko eta beraien kezkak plazaratzeko, txoko zoragarri hau daukagu, Eider Zaragoeta naiz, hezkuntza zientzietan doktorea, EHUko irakasle eta ikertzailea, eta pasaden denboraldian hemen egon nintzen, aurten ere erronka horri heldu diot, ikusiko dugu datorren urtean non eta nola gauden. Gaur ikusiko duzuen bezala edo konturatuko zineten bezala, beste inguru batean gaude, ez gaude Eibarko UEUren egoitzan, eta Bilbon gaude, bira kulturgune zoragarri honetan, eta gune honek beso zabali jaso gaitu eta eskerrak ere ematen dizkiogu. Eta zergatik gaude Bilbon? Hemen Ikergazte Kongresua egiten ari delako egun hauetan, eta parada hori hartu nahi izan dugu, aukera hori hartu nahi izan dugu, podcasta hemen grabatzeko, eta horregatik, txalo zaparrada bat ere, antolatzaile guztiei, eskerrik asko. Eta, Ikergazte Kongresuak badu ezaugarri berezi bat, eta hori da disiplina arteko kongresua dela, hainbat eta hainbat gai, hainbat eta hainbat ertz lantzen dira. Galdetu nahi dizuet ere nik zalantza handia daukadelako nola ahoskatzen da, disiplina arteko tasuna, hitza, bera ere, kezka handia, aterako da hemen, bakoitza gure euskalkitik agian erantzungo dio gorri, ikusiko dugu. Baina, hasteko eta gaiari heltzen hasteko, gaurko 3 gure gonbidatuak aurkeztu nahi dizkizuet. Hemen lehenbizi gurekin Olaia Izagirre Sagastibeltza dugu. Bera lehen hezkuntzako irakasle graduatua da, heziketa fisikoko aipamenarekin, eta hori Nafarroako Unibertsitatean egin zuen, Unibertsitate Publikoan, eta gero jarduera fisikoan eta kirolaren zientzien masterra egin zuen EHUn. Gaur egun, dagoeneko jarduera fisikon eta kiroleen zientzietan doktorea da, zorionak, eta, une honetan doktore ondoko orientazio aldian PIF bekarekin ari da lanean edo ikerketa egiten, ongi etorri? Eskerrik. Aldamenean daukagu Maitane Serrano Murgia, bera giza nutrizio eta dietetikako graduatua da, alergologian gradu ondokoa du, eta neurozientzietan masterra, eta neurozientzietan doktorea. Ongi etorri zuri ere? Eskerrik asko. Eta azkenik, lehenengo denboraldian aurkezlenak egiten egon zen Unai Lertxundi Ferran, eta releboa hartutan nabil, eta saiatuko nahi zure aurkezpena ere modu txukunean egiten. Bera ingenieritza mekanikoan graduatua da, Mondragon Unibertsitatean, eta bertan egin zuen master industriala. Eta gaur egun ere ingenieritza aplikatuan doktorea da, Universidade Navarra Teknunetik, eta egun lanean ari da ikerlanen ikertzaile moduan. Haren ikerlerroa fluidoen dinamika eta termodinamika da, eta azken datu garrantzitsua, oso garrantzitsua, UEUko kidea da. Aintzat hartzeko datu garrantzitsua. Ongi etorri zuri ere. Eskerrik asko. Saiatuko gara hemen errelebo lanak ondo egiten, eta espero dut ondo egongo zaretela, saiatuko gara gaurkoan ere giro goixo bat alasaia sortzen, eta saiatuko gara disiplina arteko tasunaz, disiplina oso desberdinetatik heltzen, tartekanik ere, agian zerbait gehituko dut, baina gaur hitza eta protagonistak zuek zarete, eta galdetu nahi dizuet, nola lotzen da zuen ikerketa disiplina arteko tasunarekin? Ni? Bai, eskerrik asko. Baitare puskatzagatik pixkat hasieran tentsioa eta urduritasunak eta hola, eta aurkezle nahi hori mantenduta eta hola, off the record esan dizuten bezala, eta hau gehien bat idoian errua da, kasi seguro, bigarren temporadako lehenengo kapitula entzuten bazue, emateu hili naizela. Ze esate jozu, sarrera da, unai gogoan zaitugu. Orduan, bizirik da, eskerrik asko. Eskerrik asko hemen egoteagatik, hau kontatzeagatik ere nik uste garrantzitsua dela, jendea jakitea, eta gidoi lanetan saiatzen gera aldeguna eta aldegun bezala egiten, eta posten gera hemen zaudelako. Eskerrik asko. Eta azken finen, ikerketan eta gero aurragota sartuko dela gehiota, baina nik disiplina arteko tasunan eta hola, bi rango handi bezala ikusten ditut, bai bat dala
tematika ezberdinen artean, hemen gauden batzuk, elkartuta, eta horra adibidez galdetzen zenunarekin eta lotuta, nire ikerketana nola lotzen dan, nik adibidez tesi antzear eta medikuntza arlotan eta ibilita, hor azkenen loturak ingenieritza eta medikuntza eta lortu, bai daukagula disiplina artekotasun hori arlo ezberdinen arten, baina orain adibidez ikerketan tematika erabat aldatu dut, eta baterietan eta inaiz ikertzen gehiago elektromobilidadera edo horrea begiratuta gehien bat, eta hemen adibidez baitare badaukagu beste disiplina artekotasun bat, baina igual ingenieritzak errazten duen zerbait da, baina da ingenieroen arteko disiplina artekotasun bat, ezta? Ja ez gea igual hain rama ezberdinak, baina bai, mekanikoak, elektrikoak eta ezberdinak eta hola. Ez, azkenen bai daudela maila ezberdin horiek, baina, edozein ikerketa egiten dela eta gorago edo berago, baina beti daukagu aurrean olako disiplina artekotasun bat. Bai, azkenean ere gure ibilbideak laguntzen digu, ez, disiplina artekotasun horri heltzen eta gaiari ere beste ertz batzutatik heltzen gure ibilbide horrek laguntzen digulako, ez? Ez dakit nola ikusten dezun. Nire kasuan, esan duzun moduan neurozientzietan doktorean naiz, eta orain neurozientzietako departamentuan jarraitzen dut lanean eta ikertzen Leioan, medikuntza eta erizaintzako fakultatean, eta nire kasuan dago pizka bat lotuta zua azaldutako bigarren adibidean bezala, nire kasuan egin ditugun disiplina artekotasun jardun horiek izan dira gehiago neurozientzietako departamentuaren barruan, baina teknika ezberdinak menperatzen ditugun taldeen artean, emaitzak osotu ahal izateko. Baina egia da ez ditugula egin talde edo ezberdinen arteko lanak. Baina estantzia egin nuenean San Diegon, egin nuen ere bai neurozientzietan, alkoholaren inguruko kalteak eta aztertzen, eta kasu horretan bai zeukaten ikerketa basikoa laborategian eta klinikoa, eta orduan hor bai medikuekin zeuden lanean, eta gaia berdine da, baina uste dut hor disiplina artekotasuna beste era batean ere lantzen zala. Interesgarria da ez, disiplina artekotasunak berak ere ate asko irikitzen ditulako eta ertza asko ematen dituelako, ez? Gai desberdinak lantzeko gure ibilbidearen arabera edota gaia berak, ez? Ikuspegi desberdinetatik gai berdinari heldu aldiogulako, ez? Zure kasuan? Nire kasuan, nik igual pixka bat aldentzen nahi zuen arlotik, ez? Nire gehiago da jarduera fisiko eta kirolaren arloan, eta bereziki jarduera fisiko eta kirolaren soziologian. Eta, aipatu nahiko nuke disiplina, aipatu dituzuenetaz gain, igual ikuskera aldetik ere, nire tesian eta ikergaian badagola baita ere disiplina artekotasuna gaiaren barruan bertan, ez? Emakumeek aisialdiko jarduera fisikoa egiteko dituzten arrazoi eta oztopoak aztertzerakoan, kontuan hartu ditugulako maila desberdinetako faktoreak, ez? Eta adibidez, faktore psikologikoak izan daitezke autoestimoa eta motivazioa, fisiologikoak, interpertsonalak, familia arteko harremanak edo lagun arteko harremanak, eta gero baita ere testuinguru fisikoarekin eta soziokulturalarekin harremana duten alderdiak, ez? Adibidez, hirigintza izan daiteke, ez? Baliabide dituzten emakumeek bakoitzak bere herrian edo kirol eskaintza duten eta orduan gaiaren barruan ere disiplina artekotasun hori nik uste dut landu nuela. Eta gero beste erakunde batzuekin lotuta igual nire tesia kokatzen da Gipuzkoako Foru Aldundiarekin egindako proiektu baten barruan, eta orduan egin dugu lana adibidez politikariekin edo beste arlo batzuetako kirol teknikariekin, eta orduan horrek ere unibertsitateko arlotik pixka bat zuek bezala ez ateratzea edo beste mota bateko profesionalekin ere lan egitea.
Bai, azkenean albidetzen digulako gizartera iristea, ez? Gure ikerketa horiek bide bat egitea eta azkenean laborategian edo itxita gelditu ordez, bide hori eta inpakto sozial hori izatea, ez? Orain oso bogan dagon hitz hori. Ez dakit zergatik ikusten duzuen den interesgarria, disiplinartekotasuna lantzea, pixkat horri buruz hitz egiten ari gara, baina iruditzen zaizu interesgarria dela edo ez dakit nola ikusten duzuen gaia, nahi badezu erantzun ten jarraitu, Olaia. Bale, bueno, jarraituko dute adibidearekin. Ari horretatik tiraka, inpaktu sozialera begira agian batzutan unibertsitatean edo akademian gelditzen gara, ikerketa egiten dugu eta hor bertan gelditzen gara, eta nik uste dut kasu honetan nire kasuan behintzat oso interesgarria izan dela beste erakunde publiko batekin lan egitea, horrek aukera ematen digulako edo errazten digulako guk ikertutakoaren emaitzak gizarteratzea, eta aipatzen zenuen inpaktu sozial hori haunditzeko aukera, nik uste dut ematen duela, bai. Bai, zure kasuan, Irane. Nire kasuan pizka bat aipatu dut, baino adibidez hori egiten dozunean disiplinartekotasuna eta lan egiteko aukera daukasunean beste talde batzuekin menperatzen ez dituzun teknikak adibidez aurrera eramaten dituztenak, hasteko jun egiten baldin bazara horra, ikasi dezakezu teknika berriak, talde berri baten lan egiteko era, dinamikak eta gauza asko orduan uste dut pertsonalki aberazgarria izan daitekela, gero emaitzak sendotzeko edo sotzeko interesgarria da ere bai, eta nire kasuan partikularki egiten dugunean lan ikerketa basikoan neurozientzietan, batzuetan lagina produzitzea zaila da eta kostotsua da eta denbora asko darama, orduan uste dut eta hau niri adibidez falta izan zait, baino oso kostotsua denez lagina sortzea, aprobetsatu albaldin badozu, adibidez ni bakarrik analizatu egiten dut garuna. Alkolak egiten dauen mina garunean, edo eragiten dituen kalteak garunean. Orduan, berez, aprobetsatu albaldin badozu lagin hori, eta erabili ere beste organo batzuk edo danadalakoa ikertzeko eta analizatzeko behin ja produzituta dagoela, gero eta talde ezberdin gehiagotan analizatu albaldin bada eta osotu emaitza horiek edo danadalakoa ikertzeko kasu honetan alkolak eragiten dituen kalteak gorputzeko beste organo batzuetan, uste dut errendimendu altuagoa izango dela eta lortuko dugula esfortzu gitxiagorekin jakituria gehiago. Bai, azkenean emaitza gehiago, lortzeko aukera ematen du horrek, eta baita ere agian gai hori, alkoholarek nola eragiten duen gure gorputzean ere, beste arlo batzutatik ikertzea, eta horrek ere aberasten du ikerketa bera, aberasten du gaia, eta bide batez ere erabiltzen da, sortuta dagoeneko sortuta dagoen lagin horren erabilera, nola baita esango du birtziklatzen dugula. Eta hor, esaten zenunakin eta lotuz, nik hor bi arrazoi o bi puntu nagusi ikusten dizkiot, bat, arazoak normalen ez diala gai batenak bakarrik, zu komentatzen zenuna, garunana, ozuk irigintzan eta esaten zenunakin eta denak daude lotuta, gizartean hasian momentuan sortzen dian arazoak ere konplexuak dira, eta ez bada ikerketa oso basiko batera zoazelako atal oso konkretu baten eta horko nitxo hortako oinarrizko ikerketa bat itan eta hor igual dala independientegoa beste guztitaz, baina orokorren bai uste etela, disiplinartekotasuna beti eman dala. Ez dala oraingo zerbait, zu komentatzen zenun, horregia da orain modan daola kontzeptua, baina nik uste aldatu dala lan egiteko modua, elkarrekintza dala sartu eguna, disiplinartekotasuna beti ondala, batek sortzen zun jakintza bat, beste arloko norbaitek erabiltzen zun, igual etzeon konexio hori beraien arten, baino beti bilean zerbait dala, azkenen, komentatzen genunakin, dena lotuta egonda eta hola, eta orain daukaguna bai da, arlo bertinean, medikuak eta ingenieroak lanean, edo giza zientzietako alor ezberdinak eta batera, eta nik esan dizuten bezala marroiak irikitzen jongo naiz, eta istea zuri uzten dizut, eta nik bai hemen sartzagatiko puntu bat eta bai ikusten detela disiplinartekotasunen, agian intrinsekoa da
izaerari berari, baino dagola bai barrera handi bat, ez? Eta bai ez ikergazte kongresoakin eta lotuta eta hola, dala historikoki o kulturalki deitu dian letra eta zientzian artean, ez? Zientzia barruan eta komunikazio o zientzia zehatzak deitu dianak edo naturzientziak eta ingenieritza dela zientzia aplikatuak edo zientzia oinarrizkoak beraien artean eta bai konektibidade gehiago daukatela eta letren artean, neztan ere munduan, esaten zen dutenakin eta ere bai, ez? Eta bai dagola horko konexio falta bat, edo interesgarri izan daitekena, bi mundu ezberdin izan da eta azkenen honek ematen duen gaitasun guztiakin, baina zai nola ikusten duzuen. Hala ere hor barruan ere gertatzen dira, ez, disiplinartekotasuna agian arlo batzuetan saritzen da, eta ongi ikusia dago, baina beste arlo batzutan oraindik nik uste terrezelo handiz begiratzen zaion gaia dela, oraindik, badago la mesfidantza puntu bat, ez, guk beti horrela egin dugu, eta gure arloa eta hor babestea, gotortzea, eta ze garrantzitsua den zubiak eraikitzea, hortik gauza asko ikasi ditzakegulako eta ezagutza berria sortu dezakegulako, ez? Orduan hor, badago lako ermitismo bat edo itxitasun bat eta tokatzen zaigun. Ikuste dut orain ere unibertsitatean lanean ari garen beste irakasle batzuei bideak urratzea, ez? Baditugu adibide desberdinak bai gure hezkuntza fakultatean, baina baita ere beste arlo batzuetan eta hala ere oraindik sentitzen dut nik behintzat badugula, ez? Itxitasun hori. Eta gero, askotan aipatzen da, ez? Nik esango nuke Olaia zutanik ez degula zientzia egiten, zegu, letratakoa gera eta guk gurea, beste gai bada, eta gu ez gera zientzialariak, ez gera ikerlariak, eta gian gure buruari ere izendatzen hasi behar dugu, ez? Modu horretara ikertzailea naiz, oraindik jendeak ez du oso ondo ulertzen, ez? Nik esaten diotenean hizkuntzak ikertzen ditut, baino garunean, eta ez, sozialki nola aplikatzen dugun, hezkuntzan, eta hala ere arraro begiratzen jarraitzen dute, baina hori ikertzen da, baina horrek balio du. Eta orduan, ezakit ere gai batzuk erraixagoak dira, hitz egiteko gizarte mailan eta ulertzeko agian, eta horrek ere egiten du, jende gehiagok ez, hitz egin alizatea, iritzia eman alizatea, eta hor, lanean ari gara, ez, ebidentziak sortzen eta pausoak ematen, ez, Olaia ez dakit nola ikusten duzu. Bai, nik uste dut zuk ere aipatzen zenuen bezala, ez, igual badaudela baita ere jerarkia batzuk, ez, naturzientziak eta gizarte zientziak eta gu igual gaude jerarkia horretan berago edo zuzenean kanpoan eta egia da baita ere aldi berean ez esaten zenuena igual ulertzeko edo gizarte mailan edo errezagoak direnez iritzea emateko ere errezagoa da eta hori ez dela benetako zientzia bezala ikusten ez, niri ere esaten zenuenetik lotuta esan didate, baina hori ikertzeko zertarako behar da. Osea, ze behar dago hori ikertzeko, ez? Hori nik ere badakit. Garrantzitsua da, baina ze punturaino eta dirua ematen dizute hori ikertzeko, eta benetan, eta, Bai. Baditugu. Partekatzen dut bai. Nik, honekin, gaurko tema ez da kanpokatzen da, baina aurkezle bezala, nik uste hemen beste podcast bat da, hola. Ze, konparatiba hontan, letra zientziak eta hola, ze nik hau hausnartzen eta inguruan eta hola hitz egiten eta egia da, zientzia aplikatuak eta disiplina matematika, fisika eta denak balio sozial o balio kapitala handiagoa daukatela, argi eta garbi kapitalismoan produzitzen duten zientziak dialako, dirua ematen dute, horregatik handukate balio soziala handiagoa. Hau nere irakurketa bada, oso taksatibo maldin banaiz, ulertzen da iritzi personala dela. Hemen jartzezue, UEU, no se responsabilitate, baino, gero, egia da, sozialki ikusten dituzun edo zein saretan eta elkarrizketak ikusten dituzu, edo telebista programatan eta zein juten diran, eta gero kulturalki balioa daukan ezagutza benetan letratakoa da. Zuk ezagutzen dituzunen izenak dia artistak, dia idazleak, dia gehiago kulturatik edo bai giza zientziatatik gertugo iruditzen zaizkidana daudenak, eta gero igual zientifikok eta ikusten dituzunen da olako episodio bat o kapitulo bat zerbaitena, non hor ja sartzen dian, zientifiko esan dut berriz, matematikoak, fisikoak, ingenieriak eta hola, orduan hor beste kapitulo bat da. Sartu marroian nahi bazue, ni atope, baino... Barredromoak ueuk ere eskaintzen duen izugarrizko beste, saio bat gonbidatzen dizu edala ere, pixkatorri buruz umore pixka bat egitea ausartu nintzen. Gonbidatzen dizuet ere idoia gonbidapena egiten badizuen parte hartzeko, eta gai honi heltzeko nahi bani badiozu ere humorez, eta gizarte zientziak eta natur zientziak ez. Agian hasi behar dugula ere guk ere beste modu batera
hitz egiten, beste leku batzutatik heltzen, ez, gai honi, bai, gauza interesgarri asko, ez, horra aipatu dituzunak, eta gidoilariei utziko diogu gaia, nahiko balute horri heltzeko, agian 4. denboraldian, 3. ba, ja agian berandu gabiltza, ez dakit, ikusiko dugu. Bai, ez dakit nola ikusten duzun baitan gaia. Ba, zuek esandakoarekin ados nago eta konplexua iruditzen zaitze. Bueno, esan duzun azkenarekin oso ados nago. Alde batetik uste dut ikertze aldera ematen zaiola balore gehiago zientzietan aritzen garen mundu horretan. Ni esaten dudanean neurozientzietan doktorea naizela, da kontra, wow, ze? Eta ni lasai, osea... Pertsona bat bai, pertsona bat naiz, normala, dana ondo, eseria hemen, hartuko dugu garabagardo bat, lasai, eta dako, osea, flipatzen... Kontuz, abertze esango duten bere aurrean. Bai, amen dau, eta, como, bueno, lasai, osea, dana normal, ikasten dut, doktoregoa egin dut, baino zu bezala, azten baldin bazara nire atzetik funtzaitezke eta hasi doktoregoa eta bukatu doktoregoa neurozientzietan egiten, baino egia da ere, uste dela, gero hori ezagutzen dana eta izaten direla askotan, hizkuntzari lotutako hori jendea edo idazleak, garrantzitsuak eta askotan zientzietan, zientziak, hori neurozientzietan edo fizikoak, matematikoak eta ez direla oso ezagunak, orduan hor, uste dut pizka bat dagoela desoreka, ez? Bai, kontraesan bat edo eta interesgarria izango litzatekeela bilatzea puntu aman komunak, gainera uste dut direla gauza oso ezberdinak eta askotan nire pentsatzeko era laborategian aritu naizen ez hor pipetekin eta zure pentsatzeko era, zure ikertzeko modua da nire ikertzeko moduaren guztiz ezberdina. Orduan uste dut batzuetan biltzea bi pertsona datozela mundu oso ezberdinetatik eta jarduteko era, pentsatzeko era eta oso ezberdina danean eman dezakela puntu estra bat ikertzek den gaiari, ze zure ikusteko edo horren inguruan pentsatzeko era eta bilatzeko emaitzaren bat edo eta nirea izango dira ezberdinak, biak batera egin dezakegula guztiz ezberdina izango litzateken modu berri bat. Ez dakit, azaldu naizen. Sinergiak sortzea, hor bai. dauden persona desberdinen artean edo elementu edo desberdinen artean, zientzia bera ulertzeko daukagun ikuspegi desberdin horiek batzea, ez? Askotan esaten da, arazo bat banima dago eta talde horretan denak banima ditugu matematikariak, emango dioten irten bidea matematikaren arlotik bikaina izango da, 5 pertsona hori demagun matematikariak direlako, baina talde horretan matematikari ez gain, sartuko bagenu jarduera fisikoan espezialista den bat, neurozientzietakoa, ingenieri bat, osasunean aditua den bat, edo hezkuntzan edo hizkuntzetan, arazo horri helduko diogu beste arlo askotatik, ez? Eta horrek ere kulturartekotasunetik ere emango diogu, ez? Horri baita ere aukera, ez? Ez bakarrik agian eremu zehatz batean lan egiten duten personak, baizik eta agian komunitatean beraien herrian edo herrigintzan lan egiten duten personak, beste ikuspegi asko gehitu ditzakegu arazo horri ahalik eta irten bide edo osatuena emateko, ez? Orduan, horrek ere ematen du, ez? Hor oso puntu interesgarria gota ez du, Dala, disiplinartekotasunak nazioartekotasun batekin jun behar dula, lotuta eta hola. Justo gaur ikergazten egondan txarlan eta Arturo Elosegi egondala beak bota du. Esan ez, ikertzaileok zita da, idatzita daukat ezakit buruz. Ikertzaileok nazioartekotasuna eta tokikotasunaren artean oreka bilatu behar degula, ez? Azkenen, honekin eta lotuta eta hola. Eta horre badaudela beste arlo batzuk, ez? Ez dala bakarrikan disiplina ezberdintasunak izatea, izik eta kulturartekotasunak ere naiz eta
suposatzen da jakintza berdinak dauzkazun ere ematen dizula beste puntu bat. Seguruna Euskal Herrian disiplinartekotasun ikerketak badaude, baina igual ez da ikerketa multikultural bat. Euskal Herria izatez multikulturala ez danez. Bueno, nik uste gurean kulturartekotasun handia daukagula, ez? Pertsona eta, pertsona jatorri desberdinetako pertsona asko bizi direlako, hizkuntza desberdin asko ditugulako gurean, baina agian gero ere zailtasun sozial dituzten ere, hainbat pertsona zaurgarrik adibidez, goi mailako ikasketak egiteko, eta gero hoiek ere, arazo hoiei irten bidea ematen den espazio hoietan egoteko, ez? Orduan, hor badaude nik uste helduleku desberdinak, baina bai interesgarria dena da, kontutan eukitzea, gizarte mailan arazo bat planteatzen banima da, edo ikerketa mailan arazo bat planteatzen banima da, gaur egun ez dugu agian zalantzan jartzen genero desberdinetako personak izatea, ez, tribunal batean, edo gaurko maila inguruan, ez, ikuspegi badakigulako sensibilitate desberdina dituztela, bizipen desberdina dituztela, eta hortik karpenak egingo dituztela, ez, disiplinartekotasun horretatik, ez. Orduan, agian kulturartekotasunarekin bai falta zaigula, oraindik buelta bat gehiago ematea, espazioak zabaltzea, aintzat hartzea persona askoren ahotsa, ez, autoritate hori ematea, eta, nik uste Maitanek esan duen bezala, ez, bai doktorea gara, bai esfortzu bat egin dugu, baina pertsona arrunta gara gure egunerokotasunean. Orduan, balio hori ere pixka bat, lausotzea, ez? Beste herrialde batzutan orain dela gutxi jakin dut adiez Alemanian doktore izateak ate pila bat zabaltzen ditula, eta jendeak, osasun txartelean ere doktor jartzen duela, horrek privilegio batzuk ematen dituelako, ez? Hilerrietan jartzen dute, flipantea da. Egia da, lapidatan PhD jartzen dute. Flipatu batzu dira. Orduan, iruditzen zaigu ez gaudela mutur horretan, eta eskerrak gizarte bezala, ez? Edo etxeko postontzian ez dugula jartzen, bizilagunentzat ez dakit informazio esanguratsua den edo ez, niretzat ez, eta ni pixkat alfonbraren azpian gordetzeko ohitura hori daukat, agian alduntze hortan lan pixkat egin beharko dut, baina bai, iruditzen zait beste ahots batzuk entzutea, garrantzitsua dela, ez azkenean gizarte konplexu batean bizi gara, baditugu erronka asko, eta horrei heltzea, kosta egiten delako, ez. Ez dakit adibidez, zerbait gehiago daukazuen honi buruz esateko, bestela jauzi egingo dut unibertsitatera, ez dakit zuen esperientzian ikusi duzuen errealki hori sustatzen den, Maitane, ez dakit nola ikusten dezun hori, zure esperientzian, ez dakit. Nire, unibertsitatea, klaro, oso handia da, baina nire esperientzian uste dut tamales ezetz. Nire esperientzia da, batzuetan biate aratago dagoen laborategian segiten dute, ez dakit. Orduan, holan zaila da disiplinartekotasuna lantzea, baldin eta hor dagoen, zerita dagoen pertsona ez baldin badakit zertan egiten daben lan. Gero ni uste dut hor sartzen dela beste gauza bat, diruaren arira eta laguntzak eskatzeko, zuri emanten baldin badizute laguntza bat, agian berari ez diote emango, eta orduan, ni uste dut berez ikerkuntza mundua dagoela montatuta pizka bat, lehia baten moduan. Bai, akademia kompetitiboa dela esan bertzen? Pizka bat esan du. Wow. Orduan, ni zu baino bea izan behar baldin banaiz, nola nahiko dut elkarrekin lan egitea. Bai. Eta hor sortzen dela gatazka edo arazoa, orduan oso polita da, eta ni uste dut izango, behar da la disiplinartekotasuna hitz egin dugun disiplinartekotasun alor ezberdin danetatik, eta berazgarria dela pertsonalki, jakituri handitzeko, errentagarria dalako ekonomikoki, eta alde danetatik baino montatuta dagoen moduan uste dut batzuetan zaila dala ere bai. Eta nire esperientzia da berez ez dala ematen, ez dala egiten. Ez dala erreala edo zaila dela gauzatzeko alegia, bai. Zakitu nahi nola ikusten dezun. Bai, nik ja ikusita nola da honan antolatuta unibertsitatea, ez? Fakultatetan, ja sartzeizue kaja baten zu bezala denak, gero gaina fakultate barrun departamentuk daude, departamentuk ere, unidisciplinarrak dira era bat, baina nire esperientzia bai izan dela zer positiboa, Nik,
nik ez dut euki, gure inguruko proiektutan eta bai izan ditugula zuzenean olako batzuk. Egia da, unibertsitatea funtsean etzait iruditzen multidisciplinarra danik, baina nire ingurua mintzat bai ikusi detela, egia da oso fokalizatu, hasieran komentatzen genuen horrekin eta, igual ingenieritza maila barruan bai daudela elkarrekintza gehiago departamentu ezberdinen artean, eta olako gauzak eta, justo nire kasuan, gu klinikarekin batera lan egiten genuen, eta hor proiektu asko ateratzen zian, egia da simbiosi batzuk eta bilatu dirala, eta nik esperientzia positiboa eukidetela hortik. Baina galderara junda, funtsean bada olako arrazoi estruktural bat mantentzeko bakoitza berea, eta kompetentziarena zer esanik ez. Baina gertatzen da geroia industria mailara junda ere, diru laguntza batzuk eskatzeko taldean eta egiten dia lana, Europa mailan eta hola, baina naiz eta talde berdinean egon aldan informazio gutxina partekatzen duzu ez laboratualizateko teknologia, orduan baita multidisciplinarteko talde barruan ere, alare, suposatzen dela helburu berdinekin gaudela, hor ere badaude horrelako eskutakeritan eta ibiltzearenak, osake guztiz ados hor. Hola, jaztakin nola ikusten dezun. Nire kasuan nik ere izan dute esperientzia positiboa. Beste erakunde batekin lanean aritzen, hor zuzenean landu dugulako disiplina arteko tasuna. Eta gero fakultate eta departamentu barruan ere guk niri behintzat tokatu zaidan taldean eta landu izan dugu ez, ondoko ateko taldeak zertan ari diren eta elkarri lagundu alba diogu, guk beraiei zerbait eta beraiek guri ere ez, ekarpenak egin elkarri, metodologia aldetik ere ez, metodologia desberdinetan landu, guk agian nire kasuan behintzate kualitatiboagoak gara eta kuantitatiboa behar izan dugunean ondoko batean genituenei laguntza eskatu diegu eta alderantziz ere gertatu da eta orduan nik uste dut ate horiek irekita eukitzeak igual laguntzen duela ez gehiago disiplina artekotasun hori lantzea. Bai, askotan kolaborazio horretarako beharra daukagu eta beharra daukagunean ate hori jotzen dugu, baina beste kasu batzuetan agian errezeloa ere, ez? Zertara etorri da, zer nahiko du, denbora eskainiko diot berari ni niretzat ez daukadanean, ez? Agian hor ere, badaude, ez? Eta gero ere disiplinartekotasuna ere, segun eta esango dut zein disiplinartean gertatzen den, ez? Adibidez, naturzientzien didaktikaz ari banima naiz, kasu erreal bat ezagutzen dudalako, batzuentzat ez da ez naturzientzia irakaslea, ez, fisikakoa, matematikakoa edo dena dalako espezialitatekoa, ez da ere irakaskuntzan edo hezkuntzan aditua dena, ez, batzuentzat ez da bat eta besteentzat ez da bestea, ez, eta horrek ekartzen dituen zailtasunak, ez, behar ditugulako bi gai hauek elkartu eta bi disiplina hauek elkartu benetan aurrera ateratzeko, ez, orduan aditu izatea ondo dago, baina kasu batzuetan pixka bat gehiago behar dugu, ez, aditu horretan nola egingo dugu beste pauso bat, ez. Hor ere, zailtasun asko, ez? Eta gero beti bezala, ez? Disiplina batzu prestigio gehiago dute, gehiago entzuten dira agian, eta beste batzu, zuek betiko egiten duzue, ez da garrantzitsua zuek egiten duzuena, ez? Orduan, hor, lehia desberdinak daude ere, eta gure kasuan, bai nik zortea daukat, gure fakultatean lan egiten delako disiplina artekotasuneko lanean, eta kasu horretan ikasle graduan, lauilek horretan dituzten ikasgaien artean lan bat osatu behar dute, ez, disiplina artekoa, badakit beste unibertsitate batzutan ere egiten dutela, baina hor ere, erresistentziak, zailtasunak, ikasleen partetik ere errezeloa, koordinatzeko ordu asko, burua uste asko, ez dakize punturaino ere prestatuta gauden, ez? Horrelako erronka bati aurre egiteko, zalantza hor, asko. galdera bat, kuriosidadetik, zuk bota ezun puntu batekin leno, ados nola baita, dela, zientziatan hitz egiten dugun hizkuntza oso komplikatu ematen du, hitzak berak oso teknikoak diralako ulertzeko eta letratan ez da hori gertatzen. Ezkenen, hitzak planoak dira, eta komentatu zuna, nola, kontzeptuko hitzak ulertzen dituten, naiz eta kontzeptua ez barnuratuta uki, ematen du edonork eukidezakela iritzi, edonork eukidezak iritzi bat, eta edonork ematen du iritzia, kasu hortan. Eta nik,
guk aurkitzen dugun barrera nagusia, adibidez, nire tesira junda ez, eta medikuntza eta ingenieritzartekoa da, hizkuntza ezberdintasunak bata bestarekin. Desde kontzeptu berdinek, hitz berdinek gauza ezberdinak esan nahi dituztela, eta ja erabiltzen dian jergak oso teknikoak dierala, eta barru sartuta zaude ez dituzula ulertzen. Eta arraro egiten zait, komentatzen dezuenen, zuek zuen arloan ere, olako gatazka dozkazuela zuen arten, ze guk ikusten dugun barrera nagusia hori da, eta badirudi zuek ez dezuela barrera hori. Esaten deten hizkuntzaren, ez da nola esan, baino, planogoa ematen du hitzak, ez kontzeptuak atzekoak, baino, ez dakit. Gure kasuan adibidez, hizkuntza bera hitz egiten dugu, baino bai agian kontzeptu edo gai berdinari heltzeko, modu desberdinetan esaten ditugula gauzak, agian bakoitzak gure disiplinako ikuspegi hori duelako, ez? Orduan, segun eta nondik begiratzen diodan demagun mikrofono honi, itxura bat izango du, baina agian alde hontatik begiratzen badiot, beste itxura bat du, ez? Orduan horrek ere laguntzen du edo moldatzen du nik nola definitzen dudan, nola ulertzen dudan, zein ezaugarri atxikitzen dizkiodan figura horri edo ezaugarri horri, ez. Orduan, hizkuntza kasu batzuetan ez da agian muga, baina bai nola ikusten dugun, ez. Kontzeptua bera eta nola heltzen diogun, ez. Nik uste dut hori dela hitz egiten ari gerana, ez. Ze zailtasun ditun disiplinartekotasunak, agian hori izan daiteke bat, ez. Ez dakit zure kasuan alaia. Bai, ikuspegiari buruz igual baditugu beste oztopo batzuk eta ez, baina baita ere adibidez termino edo hitz hoiekin eta lotuta burura etorri zait eta igual ausartzea da, baina gizarte zientzietan iruditzen zait orokorrean badagoela tradizioa ez dakit gehiago hausnartzeko, eztabaidatzeko, beste ikuspuntuak eta hartzeko igual zurruntasun batetik ateratzeko malgutasuna badagoela, ez? Eta agian horrek ere igual erraztu dezakela disiplinartekotasuna, bere alde hon eta bere txarrekin, eta malgutasuna bai zurruntasuna, bakoitzak badauzka bere alderdiak, baina igual horregatik ere aipatzen genuen, ez? Zuk zeinik baditugula esperientzia gaur egun disiplinartekotasunean oinarritzen direnak, eta igual irekitasun horretik edo hausnarketa edo kritikotasun horrek igual lagundu dezakela ezakit. Ez dakit Maitane nola ikusten dezun zailtasun horiek. Ados nago esaten zabiltzarekin, ere, ez dakit, hau da nire iritzea, baino agian gizarte, edo nire simila izango da, gizarte zientzietan orokorrean ez denez hainbeste diru inbertitzen, ni uste dut alde horretatik agian lehiakortasuna ez dala hain handia, eta horrek egiten dau zuen artean laguntza eskaintzea errazago. Lehen adibidez, herri txiki batean, orokorrean etxeen ateak irekita zeuden eta edonor sartu zitekeen eta ez zegoen arazorik, eta orain hirietan hori ez da gertatzen. Eta ni uste dut agian gure alorrean gertatzen dela hori lehiakortasuna da asko handiagoa eta hori izkutatu beharra, ni egingo dut eta bestea baino bea izango naiz, eta orduan hor moztu egiten direla disiplinartekotasun horretan aritzeko. Uste dut pizka bat dana erlazionatuta dagoela. Gero ere, eta lehen esan dudanaren arira, nire pentsatzeko era edo nire jarduteko era laborategian aritu naizenez eta nire ikuspegia da hori, mikrofono adibidez hemendik begiratu. Eta ez dut pentsatzen agian hemendik begiratuta deskribatzeko era izango litzatekeela guztiz ezberdina, horregatik uste dut disiplinartekotasuna polita dela, eta gero eta nire alorretik haratago jun edo urrunago jun, ematen dizkidaten ideiak edo askoz ezberdinagoak izan daitezkela, eta hor mundu berri bat zabaldu. Orduan
Bueno, hor gauza asko dauz begiratzeko, ez dakit. Bai, hitza eman aurretik, bueno, nik uste dut guk oinordetzan jaso dugula naturzientzien kompetitibidadearen parte hori, segurean badago, kompetitibidade handia, diru laguntza gutxiago daude eta jende asko dago, eta hor ere sortzen da lehia oso indartsua, eta baita ere botere harremanak, hor, lehia hortan ere kategoria desberdinak daude, ze nik uste dut edo nik sentitzen dut gizartean nire postua edo nire karrera besterik gabe ez dela leku konkretu batean kokatzen, baina unibertsitatean bai, ni naiz eskala horren edo eskailera horren ez dakit zer lekutan kokatzen den persona, ez? Eta nire gainetik daude ez dakit zein eta badakin hor, eta azpitik daude. Orduan hor lehiakortasun horretan bai sentitzen dugula, eta bai da zerbait gizarteari lotuta dagoena, ez azkenean disiplinartekotasun honetan, ikusten ditugun erronka horiek saiatzen gara heltzen, ez, eta horiei erantzun bat ematen, niretzat oso aberasgarria da disiplina askotatik heltzea, ez, erronka horri, eta pixka bat burua zabaltzea, ez, askotan mutur batera jotzen dugulako, gero bestera gatoz, hezkuntzan ere bertan ikusi dugu, ez, askotan aipatzen da, lehen ikasle guztiak eserita zeuden, irakaslea sartzen zen, eta denak kaso egiten zioten, 40 ikasleko gela genituen, gero pasa gara beste muturrera, aurrak lasaiago omen dabiltzan horretan, zigorrik ez dagoela, mugarik ez dagoela, eta orain berriz bueltatzen ari gara horretara, ez? Bai, mugak beharrezkoak dira, horrek ikerketa ekarri du, ez? Ikerketa baten beharra eta ondorioak, ez? Orduan, hor ere ez, gizartean iritzen zait gai guztiekin, ez, gabiltzala batetik bestera, eta horregatik diru laguntza gehiago aldarrikatuko ditu. Kolaborazio gehiago egiteko, adibidez. Ez dakitu nola ikusten dezun zailtasunak eta. Ados. Azkenen, bai, justo komentatu behar nuntzuk esan dezuna, baitanek diruan eta komentatu dunen ez, ikusten dela baita ere diru gutxo maldin bada igual kompetentzia ere bortitzagoa izan daitekela eta hola, orduan ez bada batetik bestetik da, eta beti borrokan eta... Eta batez ere justifikatzea, ez? Edo zein gasto txiki, edo zein historia egiten duzula, ez? Justifikazio horretan, pixkaterotzen gaituzte, ulertzen dut disiplina guztietan gertatzen dela, hori ere aldarrikatuko dugu burokrazia pixka bat jistea. Lagunduko ligukelako gure ikerketan zentratzen, ez? Eta ez, 3 egun, 3 e-mailen ping-pong partida hortan ibiltzea, bai, ez da? Bai. Bat egiten dezu, hau ere interesgarria da. Ez, finantziak eta pribatua o enpresa bate kontratatzen baldin bat ditu burokrazia hori dena adibidez errexagoa da, eta nik bai euki ditutela kontratu pribatu gehiago nola baita esateko, eta horra adibidez ez dauzkagu, justifikatu behar dezu emaitza evidentemente, baina igual nik behintzat ez doka sentsazioa guri sentimora jontzizkigunik. Guri bai, eta geroz eta gehiago ezagolako sentimoaren sentimoa, bestela hor ibiliko ziren, ez? Bilatzen, ezakit oso ondo zerarekin, baina, ezakit, behin batek norbaitek zerbait egingo zuen, eta horri biltzen dira. Gero esateko diru publikoa gaizki aprobetxatzen dela. Guk azkeneo sentimortera biltzen dugu. Osaiatzen gera behintzat, eta arrazoi ez, eta zentzuz erabiltzen, eta kontziente izan da, ez dela gure dirua. Hemen herritarrek ordaintzen digutela, eta hori ere ez dakit uste irizpide garrantzitsua dela, ez egiten dugunean gastu bat edo zergati bat aurkitzea eta arrazoi ez egitea, ez eta justifikazio batekin, eta gero aparte txostenean idatzi behar delako, ez, baina horrek ere laguntzen digu agian hausnartzen ez dakit. Bai, Ikergazte kongresura itzuliko naiz pixka bat, hemen parte hartzaile batzuk ere uste dut izan ditugula. Ez dakit, hasieratik ikergaztek erabaki zuen disiplina arteko tasun hori bultzatzea, disiplina desberdinak biltzea, euskaraz den kongresu batean, baina nazioarteko ikuspegi hori duena, eta nazioartekoa dena, biltzen dira gai desberdinak, ikertzaile desberdinak. Zer topatzen duzue, bertan? Bota. Bueno, ni egon naz gaur poster batekin, mikroorkezpena egiten, tan jada 3. urtea ikergaztera natorrena, eta asko gustatu egiten zait hasteko euskaraz egiteko aukera daukagulako, eta hori ez da ohikoa izaten, segitzienez gu zientzia egin behar dugu ingelesez, ia derrigortuta,
bestela ez da... Ia gabe, bai. Bai, hori ia da. gabe. Eta orduan euskaraz egin ahal izatea eta euskaraz partekatu ahal izatea, niri adibidez ikerketa egiten dudana asko gustatu egiten zait, eta gero euskaraz egin ahal izatea gainera ingelesez izan beharrean, gehiago gustatu egiten zait. Eta, disiplinartekotasunaren arira uste dut oso polita dela, orokorrean ni ia kongresu hau ez baldin bada joaten naizen kongresuetara da, neurozientzietako kongresuak, alkoholaren inguruko kongresuak, eta beti oso fokalizatuta nire gaian, orduan asko zentratu egiten gara gu egiten dugun gauzetan, eta hor itxi egiten gara, edo justo ni egiten dut lan, sistema endokanabinoidean dela neuromodulazio sistema bat, neuronetan dauden hartzaileak eta Aditua da gaian, nabaritzen da. Eta ere badauz kongresuak sistema endokanabinoidearen inguruko kongresua, orduan gero eta gehiago itzi, eta batzuetan pizka bat hortik atera eta Arnasartzen. Bai, arnasartu, eta ikusi beste gai batzuk, dauz gai superinteresgarriak, mikroaurkezpenetan ikusi ditazkezu pilo bat gauza, batak badoa hori harriak hartzera 18 egun ez dakit nora, bestea egiten ditu bateriak ez dakit zerekin, eta ikusten dira gauza superinteresgarriak, eta batzuk pertsonalki interesgarriagoak besteak baino uste dut arnaz freskoa dela, eta naiz eta nire kasuan, nire alorretik oso ezberdinak izan, beti hartu ditzazkezu ideiak pentsatzeko era, metodologia, sartzeko modua, edo ez dakit, milaka gauza hartu daitezkenak ikasteko naiz eta gaia edo guztiz ezberdina izan. Orduan niretzat da aire freskoa, eta euskeraz beti ondo. Bai, eta askotan gertatzen den bezala ez, udaran agian novela bat irakurtzen duzu, ez duena zure gaiarekin zerikusirik, eta burua deskonektatzen puntu horretan dugunean, gero itzultzen garenean beste ideia eta beste lotura batzuk etortzen zaizkigu, ez dakitu nahi. Bai, ez hor, niri ikergazteri ikusten dizkioten alde honetan, eta bat bai da hola nik uste lotuta, ikertzaile izatekoak, ikertzaile batek daukan jarrerarekin edola, ez? Ikasteko nahi hori komentatzen zenuna, bai arlo barruan, bai arlo kanpoan. Baina, hain enfokatuta egotetikan, ikasketak ez dula zertan aplikatu eta praktikoa izan beharrik, pertsonalki, ez? Errebindikazioak egiten ari zinanez eta denak ez dula enfokatuta egon behar produzitzera. Eta azkenen, zu ja olako ikerketa baten sartzen zeanen, badirudi egin behar dezun guztiak, aportatu behar dizula zerbait berria, aplikazio bat bilatzeko. Ez? Eta olako batek bai ematen dizula, asko ikasteko, jendea zertan dabilen ikusteko, eta gai berriak eta ikasteko, eta komentatzen zenitu bezala, olako variazio, olako aukera ezberdinen arten eta gauza asko ikasten dituzula, zuk bota dituzuna, dialako, denak inetzagatzen, baino, haitu dituzun txarla guztitatik beti gelditzen za zerbaitekin, eta goatzen za hau iten nahi dela, eta goain dela 2 urte batek bertxotan... Orduan, badaude gauza asko, gelditzen zaizkizunak, eta azkenen hori da nik eramaten detena, ez? Azkenen arlo teknikoak eta baditugu, eta hola jarrita. Neri gustatzen zaitena bertatik da, printzipioz aplikatu ezin detena nere egunerokoan, hori da gehiena erakartzen hauna. Bai. Ez dakitola ja... Ez nik uste dut ematen duela beste ikuspuntu bat edo beste puntu bat ematen diola, ez? Kongresu honek hori alderti teknikoak eta zentratu beharrean, besterik gabe ideia desberdinak, orokorrean, ez? Zientzia munduan, ideia desberdinak eta gero hori aire freskoa eta gero deskonexioa guretik eta besteekin igual konexioa eta gero horrek nik uste dut baita ere, dakarrela gero norberarentzako sormen prozesuan ere edo hausnarketa, edo pentsakera irekitzeko, ez? Eta erronka pertsonal bat dela bea bertan ere, jakitea eukiko dituzun entzuleak aurrean ez dirala espertoak zurean, ez? Eta nola helarazi ideia horiek denak, edo jakintza hori dena, aldan hori. Helburua izan da, hemendikan atera daia norbait, eta esaten diotenen ze ikusi dezun, nere esaldi bat, o nereko zeo zer olako gantxo batzuk eta botatzeko, o geldiarazteko gaina izan. Zuk ekarri dezu bat, ez? Nik bat ekarriet, bai.
Bueno, ariketa interesgarria, ben egitekoa, eta nik uste interesgarria dela, Maitan ez duk aipatu dezun bezala, euskaraz egiteko espazio bat eskaintzen digula ikergaztek, edo, batzu egia ez gela ikergazte, agian beste ikertzaile bat, beste kongresu bat, beste izen batekin sortu beharko genukena, hortik izen batzuk badaude zituta aipatuko, baina interesgarria izango litzateke, agian ez dugula behar hainbeste ikusgarritasun, beste espazio batzu ditugulako, edo gure ibilbidean sendotuago gaudelako, baina eskertuko genukela, ingelesetik pixka bat urruntzea eta gurean egitea, eta arrazoi askorengatik bat izan daitekela korpusa sortzea, hizkuntza hori sortzea, gurera ekartzea, eta hortik ikerketa egitea, eta beste bat erosotasuna, azkenean, nire ingelesez egitea tokatzen zait kongresutara joaten naizenean, eta urduritasun handia suposatzen dit, hasieran buruz ikasita eramatea, hanka sartu nahi ez duzulako, zure gaian oso adituak direnak dituzu aurrean, eta errespetu puntu hori ematen du, Neri behintzat horrela gertatu zait, orduan, gai hori bai iruditzen zaitela interesgarria, eta animatuko ditugu, ikusentzuleak ikergaztera, orain ja epea pasada, baina 2027an okerrez banaiz, beste ikergazte bat izango duzue, hasi pentsatzen, zer aurkeztuko duzuen, posterrak, eta tesia egiten ez bazareteari, animatu tesia egitera, ikergazten aurkezteko, animatuko dugu jendea, ontara. Eta galdetu nahi dizuedana, honi buruz hitz egiten ari garela, ez dakiz zerbait gehiago nahi duzuen komentatu, disiplinarteko tasunari buruz, bestela saioa isten joango gara, ez dakit nahi duzuen aipatu zerronka dituen, edo adibidez hizkuntza gutxituekin ere nola ikusten duzuen gaia. Nik euskeran akin eta izinalako komentatzen eta nire kasu personale adibidez, ez? Ez da gizen bateraino da ikerketa egin behar degula inglesez edo akademian bili behar gerala inglesez gure kasuan zenik. Ikerketa egiten jarraitzen dut, baino Arrasateko kooperatibaren ingurun eta gabiltza, eta oraintxe bertan nire ikerketaren gehiengoa euskeraz egiten dugu. Egia da bibliografia guztia inglesez eta da hola, orduan ez dugu ardatz hori askatzen inundik inora, baina bai dala igual, orain arteko neukan diskursoa beti zalako, ez ikerketa ezin da euskerazin, berezik ezin zitan inglesezin behar dezu, eta igual ez dala hain egia hori ere, ez? Orain arte neukan diskurso hori nahi lau hilabetetan puskatu intzait, eta iritsi nahi, eta mundu guztia hemen euskeraz da, mundu guztia ikerketan dabil, eta ni pasaitut 4 urte esaten ikerketa inglesez bakarrekin daitekela, pikota gote zaizu, ez? Orduan igual bada, nik bai eukidetela hor akademiatik ateratzean, eta akademia bera dan, seguruna tradizioa eta holako badaukalako ingelesak balio kultural bat bereziki elitearena ez datorrela inundik inora hizkuntza hortik, baina orain hartu dula balio hori, ez? Igual mantentzen degula bakarrikan olatu hortan egoteagatikan, eta gero benetan ez dela benetakoa. Esango nuke agian ez dela ez mutur bat ez bestea, ez? Agian elkarlanean dela, ez? Nazioarteko ikerketak eta bai kongresuak eta bai artikuluak eta ikerketa horiek behar ditugu, ez? Gurea elikatzeko, baina aldi berean guk ere guretik elikatu dezakegu, ez? Hor badago ere beste Garbine berezi hartu eta beste ikertzaile batzuk ere ingelesaren garrantzi horri buruz egiten duten ikerketa eta nola ingelesa jatorrizko hizkuntza duten persona horiek abantaila dute ikerketa egiterakoan, ez? Eta besteok batzutan ni behintzat arrastan, eta alden moduan eskerrik asko itzultzaileen neuronak, eskerrik asko zientzia egiten duten hoiei, eta horrek ere asko errezten digulako, ez, artikulu bat idazterakoan. Baina agian falta zaigu euskarari azken prestigio bultzada hori emateko akademian, euskarazko aldizkariak adibidez izan daitezela goi mailakoak, ez, eta horrek lagunduko liguke arlo askotan, ez, alde batetik zientzia bera orokorrean zabaltzen, baita ere euskarari ekarpena egingo genioke korpus hoiek sortzen eta elikatuko ginateke ez modu desberdinetara. Ez dakit zuen kasuan nola ikusten duzuen gai hau edo? Bueno, nik ere nire kasuan gehiena ingelesez egiten dut. Eta adibidez tesi defentsarako nazioarteko aipamena eskuratzeko eta atal bat gutxienez ingelesez egin behar nuen, baina enteratu nintzen euskaraz egiteko ere aukera baneukala.
euneko txiki bat ingelesez eta gainontzeko euskaraz, eta epaimaikidei ere galdera erantzunak ere euskaraz egiteko, eta esanen, aukera hau hemen bakarrik izango dut, aprobetxatu egin behar dut euskaraz, ez? Kanporagoa zenean, ez dugu aukera hori, orduan nik uste dut hemen gaudenean eta aukera duguna, erabili behar dugula. Bai, eta horri helduta iruditzen zait oso interesgarria dela nazioarteko tesiak euskaraz egitea, baina geroz ez zailtasun ditugun tribunalak osatzerakoan, etorri behar duelako atzerritik norbait eta atzerrian bizi den euskaldun bat topatzea, zaila da. Oso zaila da gure kasuan behintzat, tribunal horretan parte izan behar duelako, ez? Eta ez du balio edozein, baizik eta unibertsitatean lan egiten duen, eta atzerrian dagoen, eta gure arloan gutxi gora bera aditua den persona, ez da? Eta hori, malabareak egite izaten da kasu batzuetan. Ez dakit gaia nola ikusten duzun baitan, Nire kasuan, beraren antzekoa izan zen, ni orokorrean akademiari lotuta eta ingelesez aritu unibertsitatean euskeraz, baina gero artikuluak publikatzeko orduan eta dana da ingelesez eta egiteko gaiaren inguruan irakurtzeko eta edo jakituria bere ganatzeko ingelesez be izaten da ohikoena, baina ni ere eukin nuen aukera tesia egiteko, nazioarteko zera hori lortzeko ingelesez egin behar nun zati bat, baina euskeraz egiteko aukera izan nun eta hori ere hartu egin nun, ni uste dut oso garrantzitsua dela eta, orain badara matxa urteak, baina orain euskerak bultzada hartzen ari dela, garrantzitsua dela, euskeraz dakigunak euskeraz erabiltzea eta baldin badaukagu aukera tesia euskeraz egiteko hori egitea eta korpusak gero eta osatzeko niretzat zailena izan zen nire bi zuzendari eukin nituen eta batek ezekien euskeraz. Orduan lehenengo idatzi behar izan nuen tesia osorik ingelesez eta gero euskaratu egin nun. Eta niretzat zailena izan zen hitz tekniko batzuk ez nekiela nola euskaratu. Ze berez badaude hori alor batzuk hain espezifikoak direnak berez hori euskaraz ez dela existitzen. Oraindik bai, bidean dago, baina orain hasi garela horiek sortzen behar dela hitz berdina erabili denbora guztian, juten sortzeko korpusa eta hiztegia eta hori izan zen zailtasuna, baina espero dut hemendik aurrera pizkanaka hori gero eta errazagoa izatea. Maitan edaukagu ere aintzindaria hemen, bere gaian, ez? Eta kasu askotan gutariko bakoitza, naiz eta ez dugun sinisten, baina aintzindaria gara, ez? Gure arloan eta gure disiplina txiki horretan badugulako zer esana, ez? Eta hortik hitz berriak sortzen ditugulako, eta gauza asko esaten ditugulako, eta batzutan bada zama bat, edo bada ardura bat, eta agian horregatik interesgarriera da disiplina artekotasuna, korpus horren osaketan lagundu diezagukelako, ez? Agian, horre ere beste ate bat irikitzen dugu. Ez dakitu nahi zerbait gehiago daukazun gehitzeko. Ez, ni pentsatzen egon nik aukera ukinula eta enulain. Nik tesia bukatu nahi nun, nire inglesez idatzi barrun tesi osoa, eta itzultzeko aukera neukan, baina erabaki non tal kual ustea. Osea, que oantxe gaizki sentitzen nik. Baina igual ere alderrikatuko ditugu diru laguntzak, disiplina artekotasun hori sustatzeko, eta zuri laguntzeko euskaratzen, ez? Agian hori ere... Itzultzaile neuronalatik pasako, hori ere. Nik tesia bukatu nahi nun bakarrik, joder. Bai. Ulertzen dugun sentimendu da, oso konpartitua dela, eta puntu horretan gauden guztiok, oso ondo, puntu horretan egon garen guztiok oso ondo ulertzen dugula, zer dan, pixu hori kentzea, eta sinistea bukatu dezula ere, hori beste gai bat da, eta beste fase baterako ematen du. Nik daukat kuriosidadea handia, zuek, eta gaula botako dizet, kongresuetara joaten zaretenean, baduzue erriturik, baduzue ohiturarik, baduzue, ez dakit, kutxunik edo amuletorik eramaten duzuena, zerbait partekatuko dezute gurekin, konfesatu ezin den edo aitortu ezin den zerbait, igual ez duzue, eta hau dan ere historio bat, baina ez dakit, maitan egeidatzen ditola. Ez niri gustatuko litzaidak ezio zer esan alizatea, baina ni oso simplea nahi. Orokorrean jendaurrean hitz egitea ez dut asko gustoko, orduan urduritu egiten naiz, eta atera egiten naiz, eta dana egin. Eta bai gustatu egiten zaidana da saiatu bilatzen
nire noan kongresura naiz eta espezifikoa izan nire alorretik alik eta gehien urruntzen dana eta horrekin hitz egin. Ea ze ideia edo, duen? bai. Bueno, friki asko aurkitu daitezke eta jendea parre egiten du, baina egia da, Ja, ondo gozan, Ez, bakarrekan igotzen naiz ezkerreko hankakin. Tribunara joan naizenen, futbolistak bezala horako raia zapalduta gero. Bai, zuku nahi badaukazu, ez daukazu. Eta ni justo zure esan dezunaren kontra, nahi ez zait kostatzen jende horren itzidea, da orduan, iristen naiz, nire historia kontatzen dut. Beti da, ez zeoteko galdera gehiagi, da maldin bado berrexe izateko, da ospa. Bueno, uste hori deno konpartitzen dugu. Eta Olaia, zu badaukazu herriturik? Ez da ere, ez. Zein da zurea? Bezala iritsita. Bo, ezakit, hemen ikusten dut jo jendea oso, ezakit, autokonfiantza askorekin, eta bai, ni adibidez lehenengo kongresutara, azgazalak margotuta eramaten nituen. Hori izan, nire, bai, ez dakit agian emakume izatea, eta perfekzioa, eta gai guzti hauekola motxilan eramaten ditugun hauetan, azkazalak margotuta eramatea, eta azkenekoetan Amerikana, bai, ematea pixkat nire buruari esateko, hemen zaude, merezi dezuleku hau, hartu zure espazioa, pixkat hortik. Bai, eta azkeneko kongresuan sorteuki nuen esperientzia oso zabala daukan emakume batekin bidaiatu nuela, eta berak eraman zuen horrelako motxila txiki bat, eta egunero zijoan perfecto, eta asko ikasi nuen nik ere motxila eraman behar izan nuelako, eta maleta prestatzeak izan zelako. Ze azkenean egon ginen 3-4 egun, eta bueno, erronka handia izan zen. Eskerrak eman izkion motxila eraman genuela, ze beste kongresukide bati maleta galdu zioten, eta bueno, hori beste arazo bat da. Baina, bueno, posten naiz, ez daukazuela olako dependentziarik zerbait materiala edo horretan, eta ondo. Bueno, eskerrik asko hiru hoi egin dituzuen ekarpenengatik, oso iritzen zait oso saio politia galditu zaigula, oso nibintzat oso gustora egon naiz, eta oso eskertua, zuen disiplinak pixka bat gehiago ezagutzeagatik, zorte ona opa dizue zuen ibilbidetan. Ez dakit nun egingo degun topo, baina ziur nun baiten elkartzeko aukera daukagula. Eskerrik asko gaur ere gure publiko zoragarriari, etortzeagatik, gaurko saioa entzutera, eta podcastaren tripak ezagutzeko aukera izateagatik. Baita ere bira kulturgune edo gune honi, etxeko ate hauek parez zabaltzeagatik eta espazio zoragarri hau eskaintzeagatik, eskertzen dugu guk ere beste inguru batean grabatzea, ematen digulako, beste arnas bat, beste aberastasun bat, eta disiplinartekotasun horretan, beste espazio bat, ez? Eta, ikusentzule hori ere, gonbidapena egiten dizuegu, podcastean, hurrengo saioan gurekin bat egiteko, eta entzun ikasi eta sentitzeko UEUk euskaraz eskaintzen duen edo sorturiko podcastean berriz elkar ikusiko dugulakoan.